Trump, Estatu Batuetako lehendakaritzara iritsi zenetik, komunikabideak merkataritza gerraz mintzo dira, protekzionismoaz eta muga zergez. Aldean hitzeko adostasuna hautsi dela ematen du. 2008ko finantza estanda gertatu arte, merkataritza globalaren aldeko, itun komertzialak eta nazioarteko erakundeak ugaritu zituen adostasun hura. Baino, agenda ekonomikoa aldatzen ari alda benetan? Trump iritsiz geroztik, jada esaldira estrategikoak TTIP eta gisa horretako itunak? Aro globalizatzailea bukatu eta estatu protekzionismoa itzuli alda? Galdera hori erantzuna izateko egoeraren azterketa konplexuagoa egin beharra dagoela dirudi. Lehenik eta behin, ekonomia gerra hitz egiten dugunean, bloken arteko borroka da bururatzen zaigun lehenengo kontua. Estatu Batuen, Txinaren eta Europar Batasunaren artekoa. Eta batez ere, eskualde horietako enpresa transnazionalen artekoa. Baino, kapitalismoa klase popularren, gizateriaren eta planetaren beraren kontrako aurrera daramana da benetako gerra ekonomikoa. Kapitalismoa une oso kritikoan dago, izan ere, ezin dio eutsi kapitala metatzeari, hazkundea pala izanik eta baliabide material eta energetikoak mugatuak direlarik. Eta horregatik hain zuzen, beste erasoaldi bati ekin dio, eskala globaleko merkantilizazio kapitalistak aurrean duen oztopo oro eraisten jarraitzeko helburuarekin. Erasoaldi horren isla dira goraka ari diren autoritarismoa, militarizazioa, demokrazia atzerakada eta bizimoduaren prekarizazioa. Migratzaileak, langile prekarioak, feministak eta horien aldeztaileak dira erasoaldia lehen lerroan pairatzen dutenak. Bigarrenik, merkataritza gerra aztertzeko gatazka intrakapitalistak hartu behar ditugu kontuan. Hau da, txikitzen ari den hazkunde ekonomikoaren tartazatia eramateko lehia gero eta handiagoak sortutako gatazkak. Nola nahi ere, Trump eta eskuin muturreko beste gobernu batzuk iritsi zirenetik gatazka horiek oso mediatikoak diren arren, ez dituzte kapitalaren adostasuna eta agenda aldatu, zehaztu baizik, askotariko arrazoiak direla medio. Bat, kapitalismo finantziaritzatuan, finantzek euren legea inposatzen dute. Finantza horientzat beharrezkoak dira ikuspegi globala eta desarauketa, eta beraz, estatu protekzionismoak leku oso mugatua du. Bi, egitura ekonomikoa ere globalizatuta dago, produkzio, merkataritza, finantza eta banaketa kateetan besteak beste, eta oso zaila da prozesu horretan atzera egitea. Ekintza horrek erreakzio bat eragiten du eta horrek asko komplikatzen du merkataritza gerra irekia. Hiru, benetako borroka hazkunde apaleko eta kolapso ekologikoko une kritikoa gainditzean datza. Natura ondasuna kontrolatzea eta laugarren industria lotzen aurreratuta egotea eremu estrategikoak dira borroka intrakapitalista honetan. Ta beraz, Estatu Batuek sustatutako ekonomia gerrak ez dakar eredu aldaketarik. Proposamen protekzionistek oihartzun handia izan dute komunikabideetan, baina agendak bere horretan dirao. Lehentasuna merkatu global handia sortzea da eta benetako borroka gizateriaren eta planetaren aurkakoa da. Naiz eta arlo askotako borrokak goraka doazen, hala nola finantzen, teknologiaren eta energia zein baliabideen arloetan edota sektoreen eta lurraldeen artean. Testu inguru horretan, nola egin diezaiokegu aurre ekonomia gerrari. Hasteko, kapitalaren aurreko konfrontazioari ikuspegi ekologikotik, feministatik, klasekotik eta internazionalistatik helduz. Lurraldeen arteko ustezko gerretan erori gabe. Bigarrenik, erabateko edo besteko kapitalismoen artean bat aukeratu gabe. Hau da, aldean hitzeko kapitalismo neoliberal baten eta alde bakarrekoagoa eta protekzionistagoa den beste baten artean nahita ez bat aukeratu gabe. Biek ala biek hondamendi sozialera eta kolapso ekologikora eramango gaituzte. Jakina, fasismo soziala eta politikoa geldiarazi egin behar dira. Baina horien aurrean, alternatiba ez da unibertsalismo abstraktua, merkantilizatua eta ustez liberala. Horrek ere, kondenatu egingo gaitu eta. Dikotomia hori hausteko, esan nahi berri bat eman behar diogu herri subiranotasunari. Subiranotasun proposamen baztertzaile eta atzerakoien aurrean horiek ez baitiote kontra egiten kapitalismo harrapariari. Premiazkoa da energia eta likadura subiranotasuna, eta subiranotasun feminista berreskuratzea.